Bastet, ibai ertzeko biztanleak. Nilo ibaia oso luzea da. Afrikako ibairik luzeena da izan ere. Iturburutik oinez abiatuko bagina, urtebete baino gehiago beharko genuke bukaeraraino iristeko. Hau da hau! Bastet dut izena, eta Niloren ertzean dagoen herri batean bizi naiz, Egipton. Guretzat ura altxor bat da. Niloko ur goraldiei esker, soroak, frutarbolak, baratzeak eta abereak ditugu. Tasetirekin eta zerket txikiarekin batera, eskolara oinez joatea asko gustatzen zait. Batez ere, gure auzoko basarra zeharkatzen dugunean. Hain da koloretsua eta bizia, eta frutek zer usain goxoa duten. Datila da nire gustokoena. Gure herria inguratzen duen basamortuak liluratu egiten nau. Baita lasaitu ere, are asko itsasoa dirudi. Baina hemen, ia inoiz ez duenez euririk egiten, Nilorik ez balitz, ezin izango ginateke hemen bizi. Leku harrigarri eta eder honetan. Ilunabarrean, etxera faltzera joan aurretik, tenplu zaharrean, taseti, zerket eta hirurok biltzen gara. Gure babesleku sekretua da. Ama, azkenaldian katuen marrakek ez didate lorik egiten uzten. Arrotzak oso gogoko ez dituztelako dela uste dut lastana. Bani ere ez naiz haietaz fidatzen, denaren jabe izango balira bezala jokatzen dute. Biharamunean, goizean goiz etxetik atera naiz etxerako ura hartzeko, baina... Ene bada! Nilo lehortu eginda! Zer egingo dugu urik gabe? Gaur, oso urruti dagoen oasi bateraino joan behar izan dugu hurbila, eta ezin izan gara eskolara joan. Ez da lagunekin jolastu, ez da familiarekin egon ere. Ez da bidezkoa! Bastet, Niloko urik gabe ezingo gara luzaroan hemen bizi. Eta animaliarik edo landarerik ere ez da geratuko. Arranguratu da Taseti. Ez kezkatu, konponbidea aurkituko dugu. Atzoko bileran, ura zergatik desagertu den ikertzera joatea erabaki genuen. Agian, Niloko ur guztia edan dugu, bururatu zaio zerket txikiari. Begira! Arrotzek urtegi erraldoia eraiki dute, eta urak ezin du aurrera egin. Arraioa! Ura lapurtzen ari dira! Haientzat bakarrik nahi dute! Izugarri haserretu gara! Nola konponduko dugu hau guztia, Bastet? Orduan, espero ez genuen laguntza hurbiltzen ikusi dugu, eta babespera abiatu gara arineketan. Area ekaitzaren laguntzaz, ura askatzea lortu dugu, eta gogotsu ospatu dugu, plisti-plasta! Ibaia beti bere ibilgura itzultzen deneran, guk geure herrira jo dugu, pozik eta alai etxera. Urak ez du jaberik, guztiona delako, eta guztiona dena, denon artean zaindu eta babestu behar dugu.